Ikastolako ikasle guztiak hartuko dugu parte. 2 urtetik hasi eta 6. maila arte. Azken asteetan prestatutako dantza, txiskiak, abestiak ikusteko eta entzuteko aukera izanen duzu. Haur hezkuntzako txikitxoak ditugu lehenengoak. Hementxe ditugu 2, 3, 4 eta 5 urtekoak. Aurten, niretxe eta porautxen ipurdikoen dantza eskainiko digute.
Eta 5 urtekoak ez dira dantzarekin bakarrik konformatu. Edalontzien perkusio joko eginen digute odan, Urrutian helikopteroa kantarekin.
Lehenengo eta bigarren mailakoek ikasturtean zehar herrialdeko kontuak ikasi dituzte. Horien artean Erroma eta Italiako. Gaur, Italiako dantza herrikoi bat dantzatuko digute. Manfrina. Ciao everyone! bertso sorta polita kantatuko dute. Gaurkoan hemen zaudeten ama guztiei esker. Naiz
ikasturtea zehar egindako dantza saioetan.